sekretua eta batzordearen opakutasuna dela eta izan erean egongo diren diputatuek eskura izango dute Estebenek emango duen informazio guztia, baina galarazita izango dute publiko egitea. Bestalde, Espainiako gobernuak bere babesa agertu dio CNIko zuzendariari, baina ez du argitu Estebanek dimizioa emango duen ala ez. Margarita Robles, Espainiako defentsa ministroa. Que me siento particularmente orgullosa de los 3.000 hombres y mujeres del Centro Nacional de Inteligencia, que este año celebra su 20 aniversario y que han pagado también con sus propias vidas el riesgo y el trabajo de defender nuestra paz, nuestra libertad y nuestra seguridad. Y por eso, cuando es necesario y se cometen hechos delictivos, siempre este Gobierno, y yo la primera por convicción y por profesión también, vamos a acudir a los tribunales de justicia. Nunca hay nada que ocultar. Esto no es una cuestión de primero de derecho, es una cuestión de primero de ciudadanía. Cuando alguien tiene conocimiento de un hecho delictivo, no debe callarlo ni guardarlo. Kaixo guztioi eguerdion, eta ongitorriak gurean gaur magazinera egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 5 ditu gaur, osteguna da, eta eguneko beste lerroburu nagusia, Josi Zabalaren familia ez dute biktima gisa hartuko, eta gainera 9.000 eurotik gorako ordainketa egitera behartu du Auzitegi Nazionalak. Guardia Zibilak baitu torturatu hil eta desagerrarazitako Josi Zabala eta Jose Nasaren zenitartekoak aspalditik ari dira estatuko biolentziaren biktima izateagatik behar luketen kalte ordaina jasotzeko borrokan. 2015ean erabakiztuen Auzitegi Nazional Espainiarrak ez zituztela galeko biktimak indemnizatako eta erabaki horri helegitea aurkeztu zion Felipa Artano, Sagastume Josi Zabalaren amak. Terrorismoaren biktimen legea delakoak aurreikusten duen kalte ordaina ukatu zioten Zabalaren amari, baina ez hori bakarrik. Helegitearen ondorioz sortutako gastu judizialak ordainareziko dizkiote orain. Eta bestalde, Eusko Legebiltzarrera joan behar gara, izan ere ordu bat eskaz Gasteizko Parlamentuak atzera bota du, baldintzarik gabeko errentaren proposamena, ekintzaileetako bat, sustatzaileetako bat izan da Angel Eliaz, eta pantailaren beste aldean daukagu. Eguerdion, Angel? Kaixo, eguerdion. Aipatu dugu Eusko Legebiltzarrean ezezko botoak gailendu direla, azkenean AIOTaren, PSeren eta Espainiako eskuinaren botoekin, esperotako emaitza agian, baina nola ulertzen duzue ebazpena? Zein argudio egon daitezke baldintzarik gabeko oinarrizko errentaren aurka egiteko? Bueno, egia esateko, uko egin dituzten lau talde hauek bere azalpenak eman dituzte, eta orokorrean esango nuke gaur egun gure erkidegoan daukagun sistema uste dutela orokorrean egokia dela, eta gainera egin dituzten reformekin pentsatzen duten oraindik hobetuko dela, eta hori da saldatuko. Nolabait batzuk, adibidez talde popularrak adierazi du gure ekimena nolabait lan merkatua interesen kontra duala, eta EAJaren kasuan nolabait haiek azpimarratu dute zerea berdinak direla, baina haiek uste duten esan dudanez orain arte egindako edo jarraitutako eredua egokia dela. Hori da esandakoa. Nik uste dut horrez gain, nire ikuspuntutik bereziki bi ikuspuntu desberdinak daudela. Alde batetik, nabarmenki, aurkeztu dugun legegintzako ekimena gure erkidegoan oinarrizko baldintzari gabeko oinarrizko errenta guztiok izateko exijitzen duen zerga reforma, hori de nazio batuek aipatu dutela, guk daukagun estatu mailan eta baita gure erkidegoan sistema ez da behar den moduko progresista, eta nabarmenki oinarrizko errenta exijitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Hori da, argi eta garbi exijitzen duen ekimena, eta honen inguruan ikuspuntu desberdinak dituztela. Eta nire ikuspuntutik dagoen bigarren argudio nagusia da daukagun lan merkatua.
dakigunez, eta hitza argia adierazten du, merkatua suposatzen du, negoziazioa batzuk eta besteen artean. Hau da, enpresa burua, kasu honetan nik esan nuke enpresa buru baino, lan merkatuak argi arautzen dutena direla botere handia dituzten enpresak. Hau da, multinazionalak eta azken batean kapitalismoen ordezkari nagusia. Eta berriz, oinarrizko baldintzari gabeko oinarrizko errenta, gutariko bakoitzari eta argi eta garbi gure ordezkoa diren sindikatuei botere gehiago emango zitzaien. Beraz, automatikoki lan merkatuan gaur egun dauden negoziazioa, dauden arauak aldatuko zuten, hiritarren alde, langileen alde, eta hau argi dago hainbeste taldei ez zaie interesatzen. Izan ere, zuen proposamena oso argia zen, ezta? Hilero, herritar izate hutsagatik, herritar guztiek jasoko luketela diru laguntza bat, ezta? Eta hori, pobreziari aurre egiteko tresna gisa aurkezten zenuten. Ez bakarrik pobreziaren, nik uste dut hori nabaria da, puntuan izanik, zenbatikoa izan beharko litzake, behar den gutxiengoa, baina nahiko, persona guztia gure bizimodua aurrera eramateko. Orduan hori argi dagoela, automatikoki dauden arrazoi materialak pobrezian egoteko desagaltzen direla. Baina nik ere gehiago, suposatzen du, gutariko bakoitza benetan behar diren baliabideak, gure bizimodu propioa eta gizartean ditugun erronkei aurre egiteko. Hau da, inoiz baino gehiago dauden erronkak eta gutariko guztiok beharrezkoa garen. Orduan, honek suposatzen duena da, gutariko guztiok baliabideak izan, garen moduan, gizarteak eskitzen duen alegina honetan partaideak izateko. Hori da, oinarrizko errenta suposatzen dena. Eta, horrek suposatzen du ere, ditugun arazoi aurretik aurre egitea. Orokorrean, ikustea, ez bakarrik arazoak izan ditugunean, pobrezian erori garenean, da nolabait, lan istripuetan gertatzen den modua, prebentzioa. Eta oinarrizko errenta suposatzen du, ez gastu gehiago, baizik eta daukagun aberastasuna beste modu batian banatzea. Ez gaur egun, eta ikusi ditugu azken aste honetan, hainbeste banku, hainbeste enpresa elektrikoak izugarrizko irabaziak izan dituztela, handago aberastasuna. Ez, guk uste dugu aberastasuna egon behar dela, hiritarren artean. Eta horrek suposatzen du, gutxi gora bera, daukagun aberastasunaren 4-5 ingurukoa banatzea, gure artean eta banaketa honi esker argi dagoela gure gaitasuna parte aktibo batean gure bizimodu propioa egiteko eta gizarteak dituen erronkei aurre egiteko, desberdin izango litzake. Sinadura bilketa batekin hasi zenuten kanpaina, sentsibilizazio kanpaina ere, ekimen eta tailerre desberdinen bitartez, azkenean 2000 sinaduratik gora lortu zenuten, eta gaur Eusko Legebiltzarrean esan bezala eztabaidatu da proposamena, ez da aurrera atera, beraz, hemendik aurrera ezin izango da hartuko duzuen bidea? Nik uste dut lorturikoa oso garrantzitsua izan dela. Alde batetik, 22.000 ez bakarrik sinadura, baizik eta gure gizartean dauden hainbeste sare eta gizarte mugimenduak eta abar, aldea adieraztea. 80 erakunde eta sareak nabarmenki babesa eman digutela. Sindikatuek ere, orokorrean argi ikusi dute proposaturiko egintzako herri ekimena oso komenigarria zela une honetan zabaltzea horren inguruko eztabaida. Orduan, baita, bi legebiltzarreko taldeak, bai EH Bildu eta bai Elkarrekin Podemos, nabarmenki eskertu eta babesa eman digute. Beraz, nik esango nuke, orain arte egindako bidea, nire ustez oso balorazio positiboa, eta hemendik aurrera, gaur, aipatu diren hainbeste argudioa, hasieran komentatu ditugunak, daukagu benetan lan polita hori zabaltzeko, eztabaidatzeko eta argi eta garbi adierazteko zergatik benetan ez dagoela borondaterik une honetan gure legebiltzarrean dauden alderdi politiko nagusien artean olako ekimena aurrera eramateko, oinarrizko errenta guztiontzat. Eta nik uste dut hori da datozen hilabetetan dagoena eta segurazki argi dagoela instituzioetan dauden alderdiak duten menpekotasuna hiritarrok pentsatzen dugunarekin. Orduan ikustu dut gure
borroka garrantzitsua da, arlo desberdinetan, baina ere, herritarren artean, olako proposamena eta ekimena oraindik are gehiago zabaltzeko. Ikusiko da zinbide hartzen duen ekimenak hemendik aurrera. Angel Elias, eskerrik asko gurean izateagatik beste behin. Bale, zuei, agur. Eta bien bitartean, eskubide sozialen kartak mobilizaziora deitu du hilaren 26-rako. Oinarrizko lehen gaien garestitzea zalatzeko eta aberastasunaren banaketa bidezkoagoa eskatzeko. Mobilizazioak Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean izango dira, esan bezala hilaren 26an, eta besteak beste soldaten, pentsioen eta gizarte laguntzen eguneratze erreal bat aldarrikatuko dute. Arratsaldeko 7etan abiatuko dira guztiak. Igor Arroyo Lab, Amaia Muñoa, Ela. Eragile sozialekin egingo den batzar bat, nolabait birkokapen prozesuaren azken txanpa honi ekiteko, eta esan bezala ekainerako gure aurreikuspenak dira birkokapen prozesu horrekin amaitzea, eta karta sozialaren ildoa eguneratua, egungo testuingurura eguneratua ekartzea, eta baita ere bere antolaketa eredua ere berritzea eta eraginkortzea. Beraz, karta sozialan egin dugun irakurketa honek, eramaten gaitu ondorio oso argi batea, eta da, egoera honi buelta emateko mobilizatu behar degula. Soldatak, pensioak eta prestazioak defendatzeko garaia dela, momentu honetan premia handia sortu dalako gure gizartean. Eta Osakidetzan mobilizazioek ere aurrera jarraitzen dute. Atzokoan Elazatze Lab, Komisiones Obreras UGT eta ESK sindikatuek elkarretaratzeak deitu zituzten Euskadiko ospitaleen aurrean, hain zuzen ere maiatzaren 16irako deitu duten greba deialdiari begira. Raquel Bibanko, Ela sindikatutik. Akordioak betetzea, garapen profesionala, leku aldatze lehiaketa irekia eta iraunkorra, kontratazio zerrenda berriak abian jartzea, 100% parekatzea eta txanda osagarrien ordainketa. Lain karga onartezinak, langile falta eta prekarietate konpontzeko eta kontziliazio errazteko neurriak. Eta errenta aitorpena egiteko ordua heldu da, eta urtero legez gastu militarrerako eragozpen fiskala egiteko kanpaina ere, martxan jarri du beste behin 20 eragile desberdinek osatutako taldeak. Arkaitz Sagasti dugu pantaiaren beste aldean, bera eragozpen fiskaleko plataformako kidea da. Eguerdion, Arkaitz? Hapi, eguerdion, Leire, esan moduz. Bueno, labur bilduta esan da, zertan datza eragozpen fiskalak? Eragozpen fiskala da ekintza bat, da desobedientzia zibileko ekintza bat, ekintza zuzena, ez violentoa, eta bada estatuarekin kolaboratzeari uko egitean, eta hain zuzen ere gastu militarretara bidaltzen den horri, finantzazio horri uko egitea, ez? Zergak ordaintzerakoan, eta zehazki errenta aitorpena egiterakoan, esaten diogu estatuari, ez dugula diru guztia ordainduko estatuari, zati bat emango diogulako beste eragile bati, iruditzen zaiguna gizarte justuago bat eraikitzen duela, edo horren alde borrokatzen duela, eta estatuako diru hori bideratuko duela gastu militarretara, eta hori injustua iruditzen zaigula. Hori da eragozpen fiskala. Izan ere, estatuak gastu militarrara bideratutako aurrekontua ikusita, beste partidekin alderatuta, zein ondorio atera daiteke? Ondorioak larriak dira, berez, batez ere oso agerikoa dena, ez? Bizi gara gizarte batetan desigualdade sozialetan oinarrituta dagoena, pobrezia dagoela, bazterketa dagoela, arrazekeria dagoela, indarkeria matxista dagoela, badagoela lurraren edo ekosistemaren suntxiketa handi bat, eta orduan gastu militarretara bideratzen den hori, ez da bideratzen justoagoak iruditu ahal zaizkigun beste movida batzutara, arazo batzutara. Baina nik esango nuke, beste partidekin alderatuta baino, berez, gastu militarra iruditzen zaigula arazo bat. Osea, nik neuk esango nuke estatuaren funtzio nagusia dela, hain zuzen ere, kapitalismoa eta sistema neoliberala betikotzea,
oinarritzen dena hain zuzen ere, lehen aipatu ditudan desberdintasun eta arazo sozial horietan guztietan, eta sistema horren betikotzea beharrezkoa dela estatuarentzako, eta horretarako jotzen du indarkeria da, hau da, polizia eta estruktura militarrera. Beraz, estruktura militarra berez da, hori finantziatzea berez da injustoa eta berez da arazo bat. Beraz, ideia horrekin bat eginez gero eta eragozpen fiskala egitera animatuko balira, zein izango litzateke bidea? Azpimarratu gura dut, nola oso erreza dela egitea eragozpen fiskala. Jendeak pentsa dezake, errenta aitorpena berriro egitea, eragozpen fiskalarekin apur bat komplikatu izan daitekela. Keba, oso erreza da. Hau egiteko egin beharrekoa da, lehenengo, ogasunak bidaltzen du, orain apirilean bidali izan ditu, errenta aitorpenaren proposamenak, ez? Lehenengo, garrantzitsua, hori atzera botatzea, edo behintzat ez onartzea, ez esatea, venga, acepto. Gero, bigarrena egin behar dena da, norberak aukeratzen du, ze eragileri egin nahi dion aportazio bat, eta zenbateko aportazioa. Izan daiteke, hemen Bilbon dagoen Ekuadoretxea proiektu komunikatiboa, edo izan daiteke Jibasor, Kurdistanen lan egiten duen eragile bat, osasunaren arloan, eta erabakitzen du ze eragileri egingo dion aportazioa, erabakitzen du zenbateko aportazioa egingo dion, izan daiteke euro bat, edo izan daiteke 700 euro, eta egiten dio ingreso bat, egiten dio transferentzia bat, edo ingreso bat, edo dena alakoa. Eta gero ja, tokatzen da, errenta berregitea, errenta aitorpena berregitea. Eta hori egiteko, hori igual izan daiteke komplikatuena, baina hori egiteko eragozpermak zabaldu ditu bulego batzuk, Donostian Gaztekar behar duzun, eta gero pertsona batekin, plataformako kide batekin berregiten da, tita batean oso erraz. Berrido diot, oso erreza da, uste baino errezagoa. Horixe prozesua beraz, baina honekin zor daitekeen kezka bat, izan daiteke honek nolabaiteko ondoriorik, nolabaiteko isunik ekar dezakeen? Printzipioz bai, esan beharrekoa da eragozpen fiskala egitea, desobedientzia zibileko ekintza bat denez, ez dago kontemplatuta legalki eta ondorioz esan daiteke ez dela legala. Baina era berean ez dago tipifikatuta delito moduan, orduan, bai, multaren bat jauzi daiteke, baina oso gutxitan gertatu da, nik dakidala multa, tal, ez da gertatu inoiz, baina gertatu daiteke, klaro, azken finean gerta daiteke. Orain arte behintzat ez da gertatu. Bai gertatu izan dena, baina oso gutxitan da ogasunak zure errenta aitorpena rebisatzea eta reklamatzea, ordaindu ez duzun kantitate hori, ordaindu ez duzuna. Beste eragile bati desbideratu duzun hori, reklamatzea. Eta ondorioz, hori desbideratu zenuen kopuru hori, eta espero zenuen deklarazio egiterakoan berreskuratuko zuenola, nolabait esaterren, ez duzu berreskuratzen, eta orduan hori asumitu egiten da du pertsona horrek. Baina ez da multa bat, eta ez dauka halako konsiderazio penalik, aregitxiago penalik desde luego ez da delitu bat. 80. hamarkadan sortutako ekimena, sortutako kanpaina, gaur egun bizirik dirauena, ikusten dugun bezalaxe, zein da argazkia urterik urtera? Efectivamente, kanpainak eukiditu gora berak, egonda potenteago, egonda ahulago, nik esango nuke azken urte hauetan Euskal Herrian oso potente dabilela eta hasten ari dela, plataforma potentea delako, kolektibo askotxok osatzen dugulako azken aldian, indartsu gainera, aktibo, ekintzak eginez eta bar, eta potente dabilela. Estatu mailan alderatutan, Euskal Herriak nabarmen indarra handia dauka. Pasaen urtean egin genuenean balorazioa, ikusi genuen 19.000 euro desbideratu zirela eta eskaini zirela edo eman zirela kolektibo sozialei edo bestelako proiektuei. Así que oso ondo, esango nuke argazki polita daukagula egunotan, denboraldi honetan. Arkaitz Sagasti, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik eta xehetasun guzti hauek emateagatik eragozpen fiskalari buruz. Eskerrik asko zuri. Bai, gero. Eta gaurkoan efemeride bat ere ekarri behar dugu gogora. Hain zuzen ere Ipar Irlandako parlamenturako bozak ospatuko diren egunean, izan ere gaurko egunez, 1991 Bobby Sands, Irako militantea hil zen
gose greba egiten ari zela. Bob izan zen heriotzaren urte hurrenean, errepublikanismoa nagusitu daiteke gaur Ipar Irlandako asamblearako egindako diren hauteskundeetan. Historian lehen aldiz, Sinn Féin da estornerterako hauteskundeetarako favorito eta Michelle O'Neill buruzagia lehen ministro izateko aukera gehien duen hautagaia. Ostegun honetako hauteskundeetan, milioi bat herritar daude parte hartzera deituta, zatiketa nagusi den testuinguruan egingo dira bosak Ipar Irlandan, Erresuma Batua Europar Batasunek atera, eta otsailean Ipar Irlandako lehen ministroak dimisioa eman ondotik. Eta 5 aste gelditzen dira Frantziar estatuan, hauteskunde parlamentarioak ospatu daitezen, eta Macroni eta ultraeskuinari aurre egiteko helburuarekin ezkerreko frontea eratzea lortu du Mélenchonek. Maite Ubiria kazetariak aztertu ditu zabaltzen diren aukerak. Baina noski barruti bakoitzan osatu behar dire hautagaitzak, eta asko daudenean normalki ezkerrak zailtasunak izaten ditu. Akordio honi esker kontutan izanik alderdi ezberdinen artean banatu dituzteela zerrenda buruak gutxienez teorikoki eta logika politikako lan egintzen du baitari edo hori pentsatzera eramaten du, bere aukerak asko hobeagoak izango dira. Hainbat inkesta argitaratu dire, nun ezkerreko fronte hori jartzen dute nolabait lehiatzen makronismoarekin, eta hori janeko albiste nahiko esanguratsua bada. Eta kulturari helduko diogu jarraian, izan ere poetak maiatzean jaialdiaren 10. edizioa abian da Araban, eta hilabete osoan zehar luzatuko da egitaraua. Besteak beste Joseba Sarrionandia, Elbira Sastre eta Hector Alterio izango dira oholtza gainean. Pero este además es más ancho. Y eso se nota. Pero si quiere me lo pago yo abajo y así luego ya le... Escribió música que no despertó a nadie. Y en el espejo, una mañana reconoció el viajero su secreto fantasma. Poeta nazionalak eta nazioartekoak, ahots ezberdinak, musika, antzerkia, poesiaren nonaiko akordeak petalo gisa irekitzen dira. Egan egin dezagun, aurrek bake mezuekin, bidaliko dituzten paperezko uso zuriekin. Poesiak, hizkuntzare puntatik gerra arbuiatzen baitu. No me gusta creer que las lilas perderán su existencia tras los velos de la noche. Todo lo que he visto, solo en mis sueños, aunque el viaje se lleve varios años de mi vida. Aprendí Ollane y Paula. Muchísimas gracias. Las poesías son preciosas, Eta ostegunero legez, musika zuzenean saioa emitituko du Hamaika telebistak gaurkoan, eta saioak dakarrenari buruz hitz egiteko, pantaiaren beste aldean bat egingo dugu Koldo Otamendi aurkezlearekin. Eguerdion. Eguerdion, Leire. Gaurko saioak beraz, zer ekarriko du? Gaurko saioan ere talde berri bat ezagutzeko aukera izango dugu, eta honakoan iparraldetik, Lapurditik, Frikun taldea. Frikun taldea beraz, iparraldetik, zi musika estilo jorratzen dute? Askotan aipatzen dugu Euskal Herrian oso musika beratsa daukagula, erritmo aldetik anitza dela eta askotarikoa lantzen diren doinuak, eta honakoan afrobeat erritmoak ekarriko ditugu, hau da afrikar musika sustrai dituzten erritmoak. Aipatu duzu dena den talde berria, baina dagoeneko urte batzuk daramatzate ez, bidean, taldekideak ere beste talde batzuetan ibilitakoak dira. Zer esan dezakezu horri buruz? Nortzuk osatzen dute taldea? Frikun taldea 2016 urtean sortzen da, garaian beste taldekide batzu zituen, eta denborarekin moldatzen doan taldearen jarduna. Hasieran bertsioak lantzen zituzten, eta denborarekin kantu propioak iritsi dira, ez? Kasu honetan, orain taldearen diskoa
2016an egin zuten, 2021an grabatu zen bigarren hau, eta orain kaleratu da. Taldekideak aurreko urteetan ibilitakoa dira Skunk, Root System, Spartins, Jose Reply edo Kumbian Bero bezalako taldeetan, eta beraz badute aurra baiteko esperientzia ritmo bero hauetan, ez? Frikun taldearekin beste norabide batera doaz, baina aurretik ere landu dituzen egitasmo gehienetan musika dantzagarri izan da nagusi. Eta dagoeneko bigarren diskoa dute kalean, zer dakar disko berri honek? Bueno, aipatu bezala, lehenengo taldea sortu zenean, bertsioak ziren nagusi eta denborarekin bakantu propioak sortu dituzte, ez? Kasu honetan 10 kantu berri biltzen dituzte, denak taldeak sortuak, denak euskaraz kantatuak, eta esan daiteke musikalki aipatu dugun bezala afrobeat estiloan kokatzen dela. Beraiek iruztuta nagusi aipatzen dituzte, basamortuko bluesa, Karibeko doinuak eta Afrikako erritmoak, hori dira taldearen koordenadak, eta nagusiki esango nuke base ritmikoan indar asko duen abestiak direla, base ritmiko oso jolastia daukate, bateria perkusio lanetan ibiltzen da asko, detei oso txikiak egiten, bajuak ere asko laguntzen du, eta gero bezaldetik, gitarrak eta teklatua daude, elkar lanean ere, oso marrazki politak egiten. Amaitzeko, esan daiteke estilo honetan, o musika estilo honetan egiten den bezala, ahotsek eta azpia ahotsek garrantzia handia dutela, ahotsak dei egiten du, azpia ahotsek erantzun, eta oso kantu dantzagarriak eta komunitarioak direla esango nuke. Doinu dantzagarriak beraz, uda berri alduta, uda heltzear, beraz, pentsatzekoa da holtza gainean nahikotxo ikusiko ditugula Frikun taldekoak jai giroetan, ez? Bai, sekulako aukera da, ez? Edozein herriko jaietan erritmo dantzagarriekin festa egiteko, Frikun taldea esango nuke uda honetako taldetako bat izan daitekela, ez? Hala ere, edozein tokitan jo dezaken taldea da, ez? Edozein gaztetxe, areto, taberna edo festivaletan aritu dezake, baina imaginatzen dut mojito bat edaten itxasertzean zerbeza batekin ebai, gustora entzuten diren erritmoak izango direla hauek. Koldo Otamendi, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik eta zain geldituko gara gaurko saiora, Frikun taldea sakonean ezagutzeko. Eskerrik asko. Mi esker zuei. Hain zuzen, Frikun taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketari heltzeko. Gaurkoan izan ere gurekin izango dugu Jone Zalduegi, Emoki elkarteko koordinatzailea da bera, orain arte. Horeka bat txekatzen nakatxau tapatzen Jauzi, eguneroko gogaitasunaren legean Jauzi, abisatu zintugun denbora ezela galkoa Jauzi, ez ginen agitu erori zirenean Abisuak emanaren burutik doaiten zira Horreka galtzen duzunean Abisuak emanaren Denan kasartua da Abisuak emanaren Hasi zinen, azten Batian gixara meskile gizinela Moztu, kendu dizkizute zure galme hatxagarria Moztu, abisatu zaitugu aske izan baliozko dela Moztu, ez ginen agitu egotu zirenean Abisuak emanaren burutik doaiten zira Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean Abisuak emanaren Denan kasartua da Abisuak emanaren Abisuak emanaren
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jone Zalduegi, bera da EMOKI, ingurune fisiko eta digitaldean ongizatea sustatzeko elkartearen koordinatzailea, ezitzailea ere, ongi etorria. Kaixo, eguerdion. Bueno, arlo digitalean ongizateaz hitz egiten ari garenean, pribatutasunak garrantzi berezia hartzen du, ezta? Egun hauetan gai zentrala izan da, segurtasuna, pribatutasuna, Pegasus auzia dela eta, baina sare sozialei buruz ere bada zer esan, ez? Bai, azkenean, sare bakoitzak badu bere pribatasuna kudeatzeko modua, baina, karo, guk erabakiko dugu nola hori kudeatu edo zer den guretzako pribatasuna eukitzea espazio horietan, ez? Bai, esaterako aplikazio bat jaisten dugunean, ez? Zein puntura arte onartzen ditugu baldintzak irakurri eta jakinda zer suposatuko lukeen? Ez bakarrik jaisten ditugunean, baizik eta klik guztiekin azkenean guk informazioa ematen dugu. Hemen bebai mugikorrak daudenean eta entzuten gaituztenean, ez? Azkenean, horri informazioa dago, hori jasotzen da, eta gogoratzen badugu indala urte asko, interneta ez genuenean sakelekoetan, ere, segun bilera bat egiterako orduan edo dana dela mugikorrak kanpoan izten ziren ere, ez? Orduan, justo gaur egon naz begiratzen eta oin zeneik egin duen bileran justo azkenengo albistea horre begiratzen egon naz, mugikorrak gaur kanpoan utzi dituztela esan dute. Eta, noiz egiten dute hori? Askotan, ez? Ez gara engainatu behar, bai. Bai, gero bestalde, egunotan berria izan da, digitalizazioaren aroan murgilduta ari garen honetan, Eusko Jaurlaritzak ere hezkuntza arloa digitalizatzeko prozesua abiatu duela. Hezkuntza, umeak, aurrak, digitalizazioa, konplexua da gaia, ez? Zeingako esango zenuke dela garrantzitsuena, ongizante mentalari eusteko batez ere? Bai, oso konplexua da, ze azkenean zer da horri eustea. Euskarri gehiago erostea eta ordenagailuak eskaintzea nuna zan dute LH5-etik aurrera? Hori pentsatzeko asuntoa da, ez? Ze azkenean euskarri bat ematea, euskarri hori erabiltzen jakitea da? Zertarako erabiltzen dituzte, ere aurrak, nerabeak eta gazteak euskarri horrek. Zegu geletan sartzen gara eta askotan, nik tailerrak egiten ditudanean, horrek gordetzeko esaten dut, ze klasean daude, baina beste gauza batzuetara daude hori zabalduta, ez? Zuk azkenean mahai bat ikusten dozu aur baten maila, nerabe baten maila, eta portatila hor badute, azkenean jolasten daude, edo auskalo ez, eta horrek ere harretan, emozioetan, bere eragina du. Muga lausotzea zaila ezaten ari dela, ez? Konplexua dela, bereiztea mugikorra edo tabletak edo ordenagailuak noiz eta zertarako erabili, ez? Hezkuntzan, aisialdian, une oro erabiltzen direlako, eta beraz, nola egin ez bereizketa horri? Bai, pentsatu behar dugu azkenean danok erabiltzen ditugula, gehiago edo gutxiago. Guk ere usten dugunean gure mugikorra haur txiki bati, ez? Karritoan doan haur txiki bati zer ari gara hor. Zen mezu bidaltzen dugu horrekin, eta guk ere nora erabiltzen dugu, eta nola ikusten gaituzte horrelakoak erabiltzen, hori, hausnartzekoa da, eta azkenean adarrazko dituen gaia da, eta gero ere bakoitzak bere erabakiak hartuko ditu erabilpen horretan, edo erabilpen hori hobeto egiteko. Argi dagoena da, gizarte hiperkonektatu batean bizi garela, geroz eta gehiago gainera, pandemiak azaleratu eta azeleratu egin duelako prozesu hori, adintarte gehiagora zabaldu delako digitalizazio hori, ez? Zein izango da argazkia, zein izango zenuke dela? Argazkia da, komentatzen nuenaren arabera, hori, haur txikiek ere erabiltzen dutela, eta askotan entzutan dugune esaldi bat izaten da, baina gaur egun jaio egiten dira pantailarekin, haizu, ez gara jaio egiten pantailekin, pantailak guk eskaintzen ditugu, ez? Eta eramaten badugu beste puntu batera, esate baterako, sustantziei buruz hitz egiten badugu, eta sustantziari gabeko adikzioei buruz, eta sustantzia dutenei buruz, sustantzia dutenak argi dauzkagu zeintzuk diren, eta mugak ere argi ditugu, ez? Argi dugu alkohola ez dugula eskainiko haur txiki bati. Egiten duen mina, argi dugu, zein pututaraino, noiz gara alkohola hartzeko gai eta nola eragiten duen, edo beste sustantzia batzuk, baina sustantziari gabeko adikzioekin, beste bide bat egiten dugu eta ez ditugu hain argi mugak, ez? Gehiegizko erabilera danok egiten dugu. Hori onartu behar dugu, ez? Baina adikzio bat dagoela askotan entzuten da, eta noski,
ez dugu banalizatu behar bebai horrekin, ez? Arazo bat egon daiteke, baina ez beti egiten dugun erabilera arazoa da. Beraz, goazen fokoa jartzera ere gure etxean eta gero hezkuntzan, ez? Nola erabiltzen ari gara eta benetan zertarako behar ditugun. Denbora guztian behar ditugu pantalla digital batekin, ez? Azaltzea edo zer gauza, dena bideoekin ere ikusi behar dugu eta zitu behar gara horrekin. Hori hausnartu behar dugu. Aipatu duzu adikzioaren gaia, baina adikzio horren atzean, jatorrian, zein sentimendu, zein egoera egon daiteke? Guk detektatzen ari garena, azkenean guk zelailan egiten dugu tailerretan eta formakuntzetan, ez? Eta ikusten ari garena da, haiek kontatzen digutela, erabiltzen dituztela aisialdirako, ez? Eta, de hecho, nahastu egiten dute aisialdirako dena eta gero lan egiteko erabili dezakeguna. Noski, ezin dugu alde positiboa, albo batera utzi eta pentsatzea ere euskarri horiekin informazio iturria handia daukagula ikasteko bebai. Baina ezin ditugu ere trampak egin gure buruari. Zertarako erabiltzen ari dira? Zein bideo jokoetan adibidez daude jolasten, zein adinekin? Eta zein zareetan daude eta zer egiten, ez? Gero sartuko gara gai horretan ere, baina adikzioa hitz egiten ari garela, ohitura aldaketak eman daitezke behin adikzioa izan da, nola jarri daitezke mugak erabilerari? Ikusten badugu, haien logeletan daudela denbora asko, ez? Edo ordu asko bakarrik hori egiten, ze ez da bakarrik logelan egotea, baizik eta zer egiten ari zara. Edo ez direla kalera irtetzen lagunekin hainbeste, edo lehen interesa zituzten planekin oin ez dutela, ez? Baina bebai, askotan zaila izaten da, nera bezaroan batez ere, ze badago hor naturala den gurasoen gandiko aldentze hori, ez? Orduan, eta bilatzen dute gehiago haien berdinekin egotea, beraz, arreta minimo bat jarri behar dugu, eta gurasoak eta helduak egin behar duten lana da eta ikustatzea, ez? Eta gaur egun, mugikorri gabeko jarduerak aurrera eramatea, utopikoa da, ala posible da? Egiten ari gara, baina kontua da guk ere esfortzu bat egin behar dugula eta horrek bilatu eta eraman eskolaz kanpokoetara, edo berdin du, azkenen plan edozein plan izan daiteke, ez? Buelta bat ematea, beste jarduera batzuk egitea, baina hori sustatu behar da, eta ditugun espazioak ezagutzea eta horra jotzea ere, ez? Batzuetan igual gure erosotasunak esaten du, ez dut eramango zenik bebai, ez? Nire atxedena behar dut. Logikoa da bebai, baina pentsatu behar dugu, orduan ze mezu ari garen botatzen horrekin. Eta horrei buruz ari garela, kezka sortu du baita ere, geroz eta adin gutxiagorekin hasten direla mugikorra erabiltzen edo eskatzen, ez? Eta guraso asko azkenean men egiten duietela eskaera horri, umeak aurrek baztertuta ez gelditzeko, ez? Nola ikusten duzu egoera? Claro, hemen gertatzen den asuntoa da, zenbat eta arinago eman, orduan eta gehiago kostatuko zait gero hori kentzea, zenbat eta denbora gehiago egongo dan, espazio horrek erabiltzen, gero, azkenean demanda hori kentzea zailagoa izango da. Ikusten ari gara ere, bazkaltzeko otorduetan ere tabletak jartzen direla, hobeto bazkaltzeko. Gaude, azkenean gure burua, kondizionatzen eta orduan, pentsatu ere helduok, nola gertatzen zaigun. Guk bazkaltzeko erabiltzen badugu mugikorra eta laneko gauzak egiten baditugu bitartean, gure arreta ere zertan dago, nola bazkaltzen dugu. Azkenean ikusteko bi aldeak, aur bati begiratzen diogunean, askotan ere fokoa jartzen dugu haiengan. Baina guk ere gauza asko, hor ditugu begiratzeko, eta aldatzeko. Izan ere aurrei buruz hitz egiten ari gara, baina adinekoak ere badugu horrekin adikzio bat, ez dakit esatea, baina hiperkonektatuta gaude, ez? Eta horren atzean ere zer egon daiteke, deskonexio digitalaz asko hitz egiten da, ez? Egunotan, bailan munduan, batez ere, baina gero aurrera eramatea oso zaila da, zergaitik? Zergatik, hartu ditugulako nolabaitik batzuk ere, ez direzenak osasuntzuak orokorrean, ez? Edo bakoitzak biatu behar du ere, berarentzat zer den osasuntzua eta berak ere nola kudeatu hau. Igual niri balio didana zuri ez. Orduan, adibidez, WhatsAppean edo Telegram edo lako mezuak bidaltzeko zareetan,
kudeatzea ere egon nahi dugun talde baten, zein puntutaraino parte hartu nahi dugun, hori guk hausnartu aldugu. Zein ordutan bidaltzen ditugun mezuak edo korreo elektronikoak ere, ze ordutan bidaltzen ditugun, programatu alditugun edo ez. Zan nahi dut, hori apur bat hausnartzea da eta erabilera ere hori, esku hartzea nola baitez. Informazioaren zurrunbiloak zen nolako eragina du hiperkonektibitate horretan esaterako? Ez zaitut oso ondo ulertu. Geroz eta informazio gehiago dugu, eta badugu ere sentsazio bat zerbait galduko dugula, ez? Hiperkonektaturik ez bagaude. Claro, dau fenomeno bat FOMO deitzen dana, eta da beldurra gertatzen ari dana galtzeko. Orduan, eske galdu behar ditugu gauza asko. Beste, hainbeste gauza bizitzeko. Ez badugu hor gertatzen dana galtzen dugu nola baiteko presentzia hori, ez? Ni ez banago hemen, baina baldimanago saretan denbora guztian postak jartzen eta nolabait beste espazio batzuk galtzen ditut. Espazio horrek ere aberasgarriak izan daitezkela, ez gaude demonizatzen, baina, hausnartu behar dugu bebai, hori, zer galdu behar dut, edo zer galtzen ari naiz, hainbesterako da, jakin behar dut guztia, ez, etengabe. Erabilerari buruz ari garela, aurrei eta nerabengana bueltatuz, ez? Aipatu dituzu bideojokoak eta bideojokoek duten bidea, ez? Estereotipoei dagokienean batez ere, erronka asko dira hemen planteatzen direnak. Bai, azkenean sentsazioa eukin aldugu, baina espazio fisikoan gertatzen den bezala, estereotipo maskulino eta femeninoei erreparatzen badiogu, sentsazioa agian da mutilek gehiago jolasten dutela bideojokoetara, baina ez da egia. Espazio gehiago okupatzen dute, bai plataformetan, bai bideojokoetara nola jolasten duten erakusteko, bai gero geletan ere ikusten dugu haiek lehenengo esan behar dutela zertara jolasten duten, eta batzuetan aurpegiak eta ana jartzen dituzte, neskek ere horretara jolasten dutela kontatzen dutenean, edo interesik ez dutela, ez? Justo horietan. Hemen fokoa emozioetan dago, nola sentitzen ari dira bideojoko horietara jolasten, zer dauden erreproduzitzen, ez? Eta azkenean joku eskidetxaileak sustatzea modan dauden bideojoko horien bitartez, zaila da. Eta hori onartu behar dugu. Hala ere, aukerak eta horrek egingo dituzte? Danok egin ditugu aukerak eta osasuntzuak. Azkenean, ez gara bebai, ez? Guztia, bueltatzen dut demonizatu behar, baina hausnartu bai eta kontziente izatea. Eta hausnarketa prozesu horretan ere, sare sozialen eragina bada hausnartzekoa, ez? Batez ere nerabeen gainean dituzten ondorioei buruz. Bai, ondorioak eta referenteak ere nortzuk diren, eta zen puntutaraino, badute kutsu bat oso garrantzitsua haientzat. Aurrekoan, justo sareetan irakurtzen nengoan, Pamela Palencianok egiten ditu monologoak honen inguruan, estereotipo inguruan, eta bere bizitako indarkeria matxistan harreman bat kontatzen dau, ez? Oso interesgarria da, eta gazteekin ere egiten du, eta mezu denetarikoak jasotzen ditu, epai bat izan du ere horren inguruan, denuntzia bat jaso zuelako. Orduan, aurrekoan gazte batek idatzi zion, mutila, esaten nola youtuberrak jarraitzen, eta feminismoa kaina ematen dioten youtuberrak jarraitzen, ideia bat egin zuela honi buruz, eta bere monologoa ikusi eta gero, barkamena eskatzen eutzon, esaten, hau ez da, hauek kontatzen duten pelikula, baina, karo, pentsatu behar dugu eta adibidearekin jartzen dut, ze adibideak azkenean ez oso agerikoak dira, eta hor ikusten dugu, nola eragiten duen, olako indarra duen pertsona bat, ez? Azkenean pertsonak daude horratzean, haien diskurtsoekin, haien perspektibekin, eta inolako autokritikarik gabe ere, ez? Eta, hor dago ere ikusteko, zenbat eta gehiago egin edo polemika gehiago sortu, jarraitzaile gehiago ekiko dutela, haiei buruz ere iteingo dela gehiago, baina hori, pentsatzen badugu betiko famatuetan esateko modu bat, telebistan ateratzen ziren eta aldizkarietan ere, haien bizitzako polemikekin antxerakoa da, baina noski daude pertsona pilo bat hor.
horiesek erreferentei dagokionean, baina egunerokoan, ez, pantalla baten atzean gotortuta indarkeria egitea errazagoa da? Errazagoa da, baina bere eraginak ditu ere, noski. Esan nahi dut, ez da zeozer ikusten duguna, izkutatzen dira askotan profil baten atzean, anonimotasun baten atzean, baina niri kezkatzen dagoena da arroputz puntu bat dagoela guztionen ere hildo horretan, ez? Indartzen dira, da esatea bezala, bueno, nik hau egiten dut, zu hor zaudelako, eta orduan nik edozer gauza bota aldotzut, aizu. Edozer gauza botatzen diozu edozer pertsonari kalean, ba igual, ezke pertsona batzuk egiten dute bide hori, orduan hor ere, zertan ezitzen ari gara. Edo zer normalizatu egin dute pertsona horrek, ez gaude hemen gaztei buruz bakarrik hitz egiten, helduek egiten dituzte olako iruzkinak, olako bideoak eta olako diskurtzoak, gorrotoaren diskurtzoak aipatzeko orain, hor daude eta indartzen dira. Hain zuzen ere horrekin lotuta autodefentsa, ziberfeministari buruzko tailerrak ematen dituzuzuk. Zertan datza? Apur bat daukagun panorama aztertzea, guk ere nola bizi ditugun feminismoak hor barruan, eta kokatxa, hainbeste diskurtsoa daude ere, zaila izaten dela nerabe eta gazteen artean identifikatzea eta gauza batzuk zehaztea. Orduan horretan zentratzen gara ere, haientzat ere modu osasuntsuago baten bizitzeko espazio horrek identifikatzea violentzia desberdinak ere, nola violentatu egiten ditugun beste pertsonak eta nola violentatzen gaituzte, zer normalizatu dugun eta zer ez deseraiki nahi dugun ere, hori guztia apur bat lantzen dugu, gure tailer horietan. Eta gizartearen isla badago baita ere sare sozialetan, interneten agerikoa da, baita ere, honek guztiak osasun mentalean batez ere duen eraginari lotuta, edertasun kanonak nola indartzen diren, baita ere bizitza eredu perfektuaren irudia zein den, horrek guztiak ondorioak dakartza. Noski, baina erreproduzitu egiten dira, beti egon diren arazoak esateko hitz bat jartzeko moduan indartu egiten dira, Eta modu oso polemikoan beti. Orduan, nire ustez askotan banalizatu ere egiten ditugu gai batzuk eta zoritzarrez normalizatu egiten ditugu. Baina ez ditugu naturaltzat hartzen gero, adibidez, emakumeen gorputzak aniztasunean agertzea. Edo emakumeen titiburuak zentsuratuta daude sareetan eta mutilanak ez. Hor, klaro, gorputzarekin daukagun harremana eta nola bizi dugun, sexualitatea, identitatea, eta aniztasuna orokorrean pertsona guztiak gaurrerako desberdinak azkenean eta hori guztia ezin erakustea eta gero diskurtso batzuk onartuta ikustea, pentsatzekoa da, zer egiten ari garen eta zergatik hau bai bestea, Ze mezu botatzen ditugu hor ere aurretan erabei, Eta baita ere sare sozialetan ikusten dena beti dela ona, Beti dela bizitza perfektua, zoriontasuna, ezin egonak ez du lekurik sare sozialetan. Jarkrazia deitzen diote batzuk, Eta, de hecho, kanpaina asko egon dira azken urteetan, mezu positiboak bilatzen, aizu gauzatzuk bizitzan ez dira positiboak, errealistak izan behar gara, eta pentsamendu kritikoa garatu ere gauzak ikusteko modu kritikoan. Zaila da, eta guk egiten duguna da, hori ere landu espazio hauek gai hauek hartuz erdigunean jarriz. Baina gero ikusten dugun bezala adarra handiak daude, eta interes batzuk egon dira tailer batzuetan, beste batzuetan beste batzuk, baina honi guztiari heltzea garrantzitsua da, eta espazioak sortu behar ditugu, badaukagulako mandanga handia, lantzeko. Lanketa beraz da, bide bakarra. Haiek pertsonoko larako naiz ere, hor, noiz da egia, noiz da gezurra, gure emozioak muturroan agertarazi behar ditugu sare baten, edo non partekatzen ari garen gure intimitatea edo gure beharrak, Bizitzaren esparru guztiak, momentu guztiak, igotzearen beharra, biztaratzearen behar hori, nondik dator eta zertarako. Claro,
Horretara eraman gaituzte entretenimenduko aitzakiarekin. Zuek hemen egongo zarete eta zuek zenbat eta denbora gehiago egon, azkenean aberasten direnak direz enpresa horrek. Sareetako enpresak eta bideojokoenak, eta azkenean bideojokoak ere sareak dira, hor foroak daude, txatak daude, beraz, hor guztia dago lotuta. Beraz, lanketa eta sentsibilizazioa emokiren bitartez egiten dituzen tailerrak esatea. Bai, azkenean hausnartzea eta fokoa jartzea ere benetan egin nahi dugunaz. Ez bakarrik, askotan prebentziotaz ere hitz egiten da, baina fokoa ez dugu jarri behar arriskuetan. Jarri behar dugu ere, zein da argazkia ez, eta zer egin nahi dugu honekin gure beharrak eta desirak azetzeko, ez? Eta desiretan eta plazerrean ere fokoa jartzea. Baione Zalduegi, Emoki Elkarteko koordinatzailea, eskerrik asko gaurkoan gurekin izategatik. Bai, zuei. Eta tarde bat eta jarraian helduko diogu solasaldiari. Gaurkoan gurekin izango ditugu Laura Mintegi eta Ibon Meñika, orain arte. Irakaspena saltzen da Asolaik ez eduki dugunarentzat Zuko ez dugun udara hartako koloreak bezala zara Maikartera, maikalgara elkarrekin Nik esango nuke, berezia dena hemen, berezia dela, match kalitatea oso ona dela eta gero ere bai, saiatzen garela gauzak ongi egiten eta artesau lanak egiten ongi eta hori dela, ardo horrelakoa dela, ezta? Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera, kantu bat, bizitako guztiari. Vienes de Bargota, nor da? Apaiza zen, en plan, brujeria, esaten dute, brujeria ikasi zuela Salamankan. Bai? Brujeria beltza, ez dakit. Eta, etorri zen Bargotara apaiza, elizara, eta brujeria egiten zuela. Bai, orduan herrian badago sorgin espiritua, ez? Bai. Bargotan ere, badago ez orgin, baizik eta azti bat egon zen, bai? Bertan jaiotako, bertakoa zen gizon bat, bai? Salamankara ikasketak egitera joan ziena, Braille ikasketak edo egitera joan zana, baina esaten dute egunez ikasten zuena gauza bazala, gauez ikasten zuena beste bazala, eta magia munduan, sorginkeri munduan murgildu zala bertan. Dena utxetik sortu elkar
eta egunero legez, solasaldiari egingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Laura Mintegi, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Igor Mejika, kaixo. Alan ekarri. Bueno, hasteko eta behin gaur baldintzarik gabeko oinarrizko errentari buruz hitz egin behar dugu, izan ere proposamena Eusko Legebiltzarrera heldu delako, baina atzera bota dutelako proposamen hori, ez da aurrera atera, EAJ, PSE eta Espainiako Eskumaren aurkako botoekin, Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosen aldeko botoak bazituzten ere, ez da aurrera atera ekimen hau. Gurekin izan dugu gaurkoan Angel Elias, ekimenaren bultzatzaileetako bat, eta horrela azaldu da ebazpenaren ondotik. Bi ikuspuntu ezberdinak daudela. Alde batetik, nabarmenki, aurkeztu dugun legegintzako ekimena gure erkidegoan oinarrizko baldintzari gabeko oinarrizko errenta guztiok izateko exigitzen duen zerga reforma, hori ere nazio batuek aipatu dutela, guk daukagun estatu mailan eta baita gure erkidegoan sistema ez da behar den moduko progresista, eta nabarmenki oinarrizko errenta exigitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Hori da, argi eta garbi exigitzen duen ekimena, eta honen inguruan ikuspuntu ezberdinak dituztela. Eta nire ikuspuntutik dagoen bigarren argudio nagusia da daukagun lan merkatua. Dakigunez, eta hitza argi adierazten du, merkatua suposatzen du negoziazioa batzuk eta besteen artean. Hau da, enpresa burua, kasu honetan nik esan nuke enpresa buru baino lan merkatuak argi arautzen dutena direla botere handia dituzten enpresak. Hau da, multinazionalak eta azken batean kapitalismoen ordezkari nagusia. Eta berriz, oinarrizko baldintzari gabeko oinarrizko errenta, gutariko bakoitzari eta argi eta garbi gure ordezkoa diren sindikatuei botere gehiago emango zitzaien. Beraz, automatikoki lan merkatuan gaur egun dauden negoziazioa, dauden arauak aldatuko zuten, hiritarren alde, langileen alde, eta hau argi dago hainbeste taldei ez ahi interesatzen. Oinarrizko errentaren proposamena ez du aurrera egin beraz Eusko Legebiltzarrean, nola ulertzen duzue horrelako ekimen batek aurrera ez egiteak, Laura, adibidez? Bueno, lehenik eta behin esan behar da, lege hau orain 6 urte aldatu zala eta lehen ezinbestekoa zen 30.000 sinadura aurkeztea eta orain nahikoa da 10.000 aurkeztea. Eta horren bikoitza aurkeztu da, eta 2.000-tik gora. Niri ezait ondo iruditzen jaurlaritza batek, hau da, botere lege egilea ez daukan erakunde batek debekatzea eztabaida. Hau da, hau eztabaidatzera eraman beharko litzateke eta gero alderdiek beraien proposamenak aurkeztu. Atera edo ez atera, debatea bera interesgarria da. Hau da, zergatik proposatzen da, zenolako onurak dauzkan, eta alderdi bakoitzak esango du zergatik ezaion gustatzen. Baina erakunde batek ez du zertan debekatu eztabaida. Batez ere, berak ez duelako egingo legea. Legea legebiltzarrak egiten du. Hori alde batetik. Eta gero, beste alde batetik, horren komenigarritasuna, nik benetan entzunen dituzke alderdien argumentoak. Hau da, zer daukaten alde eta zer daukaten kontra. Inondik inor ikusten ez dodana da, eztabaida ez egitea. 2083tik Kongresuan aurkeztu diren ILP guztiak, hau da herri iniziatibaren proposamen guztiak, atzera bota dira. Denak. Eta komunitate honetan berdin, frackingarena eta beste hainbat atzera bota dira. Orduan, pizkat kosmetikoa da horrelako lege bat proposatzea gero ezin bada aurrera eraman. Aipatzen zen nuen argudioen arabera ez, Angelek aipatzen zuen ere, nola baiteko beldurra dagoela oinarrizko errenta aplikatzen baldin bada lan merkatura eragingo ote lukeen, ez? Bai, eta ari horretatik tiraka, ez? Claro, lan merkatuaren logikak eta gaur egun, azkeneko hilabetetan, batez ere arautu gal izango da, azkeneko hilabetetan egindan lan reformaren oiteko berriztapenarekin, ez? In extremis atera zena, Estatu Espainiarraren logikan. Euskal alderdiek, ñabardura ezberdinekin, ez nahikotzat jo zutenak, arrazoi ezberdinekin, baina nolabait ere aurrera atera bazen ere, nolabaiteko, kuestionamendu bat edo eztabaida irekian baitere guztien zutenak. Sindikatuek baitere
azpimarraita egiten zuten, Euskal Sindikatuak edo gehiengo sindikalak, batez ere, non jartzen ziren fokoak eta ze leheneste maila moten ziren, ez? Lan hitzarmenei dagokion adibidez, estatu mailakoak lehenesten ziren, erkidegoetakoak edo errealitakoak baino. Eta demostratua eta datuak badaude, demostratzen dutenak, beste bigarren aldeko noiteko lan hitzarmenetan oinarritua dauden lan hitzarmenak eta beraz langileak noiteko, ondasunen aldetik eta bar, aukera, eskubideak eta noiteko oreka handiago bat emoten dan marko bat esartzen dan. Aldiz, reforma laboral horrek, estatu mailako logika baitere gailentzen du, ez? Igande honetan maiatzen lehena izan da, eta hainbat sindikatuei entzun izan dizkiegu bereien aldarrikapenak, ez? Eta bereziki gaur eguneko testuinguruen konplexuan, aipatu izan dituzten noraiteko elementu deigarrienak, eta, sindikatu igual nagusinak Euskal Herrikoak izan dira, ondasuenen noraiteko berbanaketa baten beharra badagoela, eta bigarrenik soldaten igoeraren beharra dagoela, ez? Testuinguru honetan emoten den horrelako iniziatiba bat egiten da, aurretik datorrena, baina garai berdinen emoten da, ez? Eta oso paradogikoa bihurtzen da, marko horretako noiteko, ez, horrelako iniziatiba batek zemotako erantzuna jasotzen dan. Besteak beste, eukin dezakeguneteko aurrera begirako panorama oso ziurgabearen aurrean, horrelako eztabaidek baldintzatzen direlako, ez, ni banatorre Laurak aipatu denarekin. Eta, karo, honek baitere guztien dizkiguz, ondorio nahiko lasgarri batzuk, azte honetan baitere ikusi ditugunak, ez? Batetik, egiturazko prekaritatea gehien sufritzen dituzten sektoren gandik, migrariak, emakumezkoak, gazteak, sistema publikoaren ahultze bat emoten ari da, pandemiaren ondorioz ikusi osasunen ikuspegitik, boteretsuen noeteko markoen esarpena, energia lobiek eta barrek, eta politika soziali dagokionenteko ahultze bat ematen ari da. Eta horrek ekartzen nahi dituz, askoz ere lasgarri diren ondorioak. Lan istripu bi eukin ditugu aztenetan, desjabetze bat egonda atzo bertan Bizkaian, Bilbon bertan emon dira ez, azkenekoetan, atxuriko frontoia kendu, jasarpen poliziala, hildakoak, baztertuak direzen lagunen partetik, ez? Egoera guzti horretan, horrelako eztabaida bat pertinentea espada, esango didazu ezein dan benetako eztabaida gauzatu beharko genukena, herri gisa edo ez, marko legegi baten testuinguna, marko politikena. Nik azpimartuko dituzke bai, aurrapatu dituenak, eta Laura Gazpat nator, batetik iniziatiba herritar bat dela, eta horre maila batean badauka ez, eztabaiderako noiteko ez, zabalpen bat, 80 elkarte entidade desberdinek, sindikatuak eta barra baitere bultzatu izan dutena, eta gero oso paradogikoa dena da, gaur emon da erantzuna zen dezagun, baina aurretiaz ja erantzun bat emon zitzaion. Eusko Jaurlaritzaren noiteko bozera maileak esan hazion ja, daukagu noiteko sistema nahiko arrakastatxua dela, hobekuntzak behar dituela, baina arrakastatxua dela, beraz hau ez du gaur ikusten. Beraz, bagenekien PNV eta PSek eseskoa bozkatuko zutela. Eta bueltatzen da, Laurak bata duten galdera berdineri, eta jakin beharko genuke zeintzu direzen argudioak, sistema arrakastatxu bat omen badaukagu gaur deskribatutarieko hainbat elementuen gainean, eta horrelako eztabaida bat lapurtzeaz. Eta iruditzen zait, hori ez, elkarriztatu duzuen lagunak baitere, bestelako apunte nahiko interesgarri bat, eta hemen sarri hitz egin duguna, ez? Eta dala, zergen afera hor lotua dagoela. Horretara ni joan ni orain. Hori da susmoa, hau da, honelako planteamendu batek eskatzen du zerga politika goitik bera begiratzea. Eta hain zuzen ere, nire ustez, hor dago gakoa. Osa, ikutu nahi ez dena hori da, guztiz bat nator zurekin. Hau da, presupuesto handia da, planteatzen ari da 270 eurotik 400 eurotara, unibertsala izango litzatekena, mundu guztiarentzat horrek eskatzen du diru mordoa, eta diru hori nonbaitetik atera behar da. Argi dago, izan daitekeela berdintzailea, hau da, desigualdade sozialak eta ekonomikoak berdindu ditzakela sistema honek, baldin eta eskua sartzen bazaio, botere ekonomiko handiena daukatenei, sartzen bazaio eskua, eta orduan horrek eskatzen du goitik berako erreforma bat zerga politikan. Eta nire ustez gakoa hor dago. Hau da, hori ez da lekutu nahi inolaz ere. Eta eremu horretan lortzen diren lorpen apurrak dira esfortzu handiarekin urte asko pasatuta, eta beti ere besterik ez daukatenean. Orain, horrela, motu propio planteatzea, goazen rebisatzera hori, ez da inondik ere.
Bai, gainera aipatzen duten argudio hori, ez? Lan merkatua aukituta egongo litzatekeela, baldin eta guztiok hilero 900 euroko diru ordaina izango genu, baina ikusita ez, zein den egoera ekonomikoa, zein puntutan dagoen inflazioa, soldata minimoaren basutik dagoela hori ere, ez? Sostengatzen alda argudio hori. Eta da, lenguari loturik, ez? Adibidez, orain azkeneko gunetan, adirazi dute eta nahiko zabaldu dute, langabezi tasa jaitsi izan dela, erkidegoan eta bar. Karo, ez duguna hitz egiten gero da, barruan dagoen egiteko egoerari buruz. Hau da, gaur egun lan bat edukitzeak ez dela, hilabete bukaeraraino heltzeko berme nahikoa. Prekaridadean oinarriturikoa, bazterketa sozialan oinarriturikoa hainbat elementu daudelako, eta nolabait ere saldu nahi dan, oasi moduko bizi modu honetan, horrelako errealitateak emoten direla, ez? Eta bueltatzen gara egiturazko edo sakoneko elementuei, eta nolaiteko ardatzak, pilare fundamentalak direnez, herri baten ekonomia sustengatzen dituzten pilare fundamentalak diren politika estrukturarekiko ikutu ezinak diren eztabaidak saihestu nahi direla, ez? Eta beste gainontzeko guztia alboratu, ez? Eta, klaro, bada garaia eta gauden testuinguruan aintzat hartuta horrelako eztabaida estrukturari heltzeko. Eta saieste ezina izango da, baldin eta presio soziala areagotzen bada. Zoritxarrez, hori da daukagune bide bakarra. Gaiza datuko dugu, beste lerroburu bati ere heldu beharko diogulako gaurkoan, Josi Zabalaren familia ez dutelako izan ere biktima gisa hartuko, eta ez hori bakarrik, baizik eta 9.000 eurotik gorako ordeketa egitera behartu duelako Auzitegi Nazionalak helegitearen kostuak konpentsatzeko, ez? Ez da lehen aldia, gerra zikinaren biktimei ukatzen zaiela kalte ordain hori, baina horrek ez dio kentzen, ez, larritasuna kasuari. Bai, batzuetan ezagutzen ditugun gauzak entzuten ditugu berriro eta ahaztu egiten ditugu datuak, ez? Nik errekuperatu nahi izan ditut datu batzuk, ez? Lasa eta Zabala hiltzeagatik kondenatuak izan zirenak, esate baterako Galindo, generala, ezarri zitzaion zigorra izan zen 75 urtekoa, eta bete zituen 4 urte. Gal ekintzengatik, 27 hildako, ez ditugu ahaztu inoiz, 28 hildako, kondenatu izan zirenak, horien artean esate baterako Jose Barrenuego eta Rafael Bera, biak 10 urtera kondenatu ziren, eta atera ziren kartzelatik 3 hilabetera. 10 urterako ere kondenatu ziren Miguel Plantzuelo eta Julián San Cristóbal, eta atera ziren 10 ordutara, ez zuten egin ez da egun bakarra ere. Ricardo García Gamborenea beste 7 urterako kondenatu zuten eta 10 ordu egozen kartzelan, ez da egun bat ere. Eta nik gogoratzen nuen Arkaitz Behion, gaztetxo bat, kartzelan 13 urte egon zen autobus bat erretzeagatik. Ez bi pertsona torturatu, hil eta kare bizian lurperatzeagatik. Autobus bat erretzeagatik, 13 urte egon zen kartzelan. Eta 3 hilabete falta zitzizkiola ateratzeko, hil egin zen kartzelan etxetik 1000 kilometrotara. Hau da, batzutan astakeria horiek eta gogoratu behar ditugu noizean behin eta ikusteko injustiziaren tamaina, ez? Hau da, nola da posible, hain zuzen ere kare bizien hildako horiek torturatu eta gero, ez da demostratu etakideak zirenik, ez dago inolako ebazpenik. Bai dago ebazpena beraien hiltzailen gainean, eta kartzelatik pasatu ziren bizitan, eta hauei ukatu egiten zaie biktimizatea esaten dutelako etakideak zirela. Non dago frogatuta hori? Non dago errugabetasunaren printzipioa? Hain larria da, eta hain ohituta gaudea gauza hauekin, batzutan ahaztu egiten ditugula, baina ezin da ahaztu. Ze nolako kutsadura dagoen edo ze nolako infekzioa dagoen Audientzia Nazionalean eta Espainiako sistema judizial osoan. Asko zokia horik erantzteko ez. Bi maila ezberdinetako biktimak daude, gatazka politiko baten ondoriozko biktima maila ezberdina daude.
aitortu gabekoak eta aitortuak baina segitzen dute bigarren mailakoak izaten zenbaitzu, eta horrela tratatzen dituzte, eta hori da horren lekuko. Eta bigarrenik hor daukagu noiteko eztabaida oso zabal eta pendiente bat, ez? Ze horren atzean dagoena da egondako edo gertaera baten noiteko errelato baten inposaketa, ez? Ze desagerrarazte honen bitartez gabiltza hona da gaur eta biharkoi baitere ezagutzeko eskubidea kentzen, beste denontzeko gauza guztiekin batera, Gabiltza hona da ez ezagutzeko eskubidea kentzen, lapurtzen. Eta guri dagokigu, eta gare gehiago gainera, gatazka bat ondino konpondu gabe daukagunean, dagokiguna da, jendarte demokratiko baten testu inguruan, emondako gertara guztien nolabaiteko ezagupena izateko eskubidea, eta baliabidea jartzea horretarako, aitortua izateko, eta nolabaiteko erreparazio klabetan bide bat egiteko aukerak, ez? Eta jakinik, horrelako egoera lasgarrik eta muturrekoetan, erreparaziorik nagusina izan beharko liratezkenak zinezkoa direzela ja gauzatzea, behintzat, aitorpen ofizialetik gertuen egon daiteken bide bati ekin beharko zitzaion. Eta horrelako adibideak guztiz kontrako norabidean jartzen gaituzte, ez? Eta jartzen gaituzte baita ere, zelako testu inguruan, ez? Aurkitu nahi gaitue. Seguramente zenbaitzuek eukingo dute gure mugiko horretatik informazio asko adierazten dutenak, baina gero horrelako egoeraren aurrean eztabaidan bereina inposatzeko noiteko nahi bati erantzuten diote, eta oraindik orain bide luze bat daukagu jendarte moduan egiteko. Badago memoria kolektibo bat eta errelato, Ibonek esaten duen moduan, errelato ofizialak ukatu nahi badu ere, memoria kolektibo hori bizia da eta mantendu egiten da. Eta hauek bezalako injustiziak izaten dira geroko gatazken abia, zehazka. Eta irresponsabilitate politiko handia da, ukatu nahi izatea, onelako tropeliak eta onelako gehiagikeriak, hain zuzen ere, ari delako garatzen, egozten, ari delako sortzen, etorkizunean egongo den egonezina, batek daki nondik aterako den eta nor afektatuko duen, eta agian gure seme-alaben edo gure hiloben gainean jauziko da, hain zuzen ere, justizia hori berridatzi beharra eta erreparatu nahia, ez? Eta horregatik iruditzen zait, irresponsabilitate politiko handia eta gure guk konpondu beharreko kontu bat. Hau da, ezin diegula hurrengo belaunaldi utzi honen erreparazioa. Guk ezagutu eta bizi eta pairatu eta aldarrikatu dugun gehiagikeria hori gure esku egon beharko litzateke eta gure ardurapean egon beharko litzateke horren erreparazioa, orain. Eta ez dadila geratu estalita, ze estalita dagoen guztia, lehenago do beranduago atera egiten da. Apunte bat albadut. Justo pasadan astean Gernikaren bonbardaketaren 85. urte hurrena bete esan, ni Gernikan bizi naiz, memoria lantzen dut berton, eta hainbat ekimenetan parte hartu eta sustatu izan ditugu. Eta lehen oraintxe bertan Laura Zijoen hildotik, 85 urte lehenagoko noiteko ez, adierazle oso garbi bat eduki dezakegu, ze gertaerak emon izan direzen, ze irakasgai atera genitzazken berriro errepikatu ez daitezan, eta horrelako egoerak emon daitezan. Ze intentzionalide osoz bultaturiko amnesia kolektibo bat sustatzeak, ekar dezake ondorio bezala, Estokolmo sindromea izatea ere. Eta askotan, eta Gernikako testu inguruan hainbat agintari publiko instituzionalei entzun izan diet, Estokolmoko sindromeari hurbildakioken hainbat adierazpen. Eta hori oso preokupantea da, erregisa. Hemen utziko dugu gai honekiko dagokion hausnarketa eta solasaldia, eta Euskarari buruz ere hitz egin behar dugu gaurkoan, izan ere hautsak horretu ditu Nafarroan parlamentuak bai ingelesezko irakaskuntza programa dako legea aurrera ateratzeak, D ereduaren pare jarrita, larunbaterako deitu dute mobilizaziora, Euskalgintzako kontseiluak beste eragile batzuekin batera, erabakia oso larritzat dute, eta bada ez, esan daiteke badela. Nola hartu duzu zuek hartutako erabaki hori. Gainera, iaia alde bakarrez ez, parlamentuko beste gobernuko kideen erabakia kontuan hartu gabe. Bai, hori ikusten da momentu batean programa hutsa zena, orain bihurtu nahi izan dute lege,
Eta orduan, horren arira, ekarri nahi izan dute ingelesez egitea murgilketa programa bat, hain zuzen ere ezekitelako oso ondo zer egin ingelesez ematen zuten irakasleiekin, ze juridikoki ezekatelako babesik. Baina atzetik dagoen asmo politikoa oso argia da, eta gainera aukera auki dutenean esan egin dute. 13 telebista famatuan, eta badakigu nolako joera duen, Jolanda Barzinak esan zuen, guk antolatu dugun programa hau da, hain zuzen ere euskarari galga ipintzeko, freno bat ipintzeko. Beraz, intentzioa argi dago. Guri askotan adierazpen askatasunaren alde eta hizkuntza gutxituen alde ibiltzen garen hori, askotan gertatu zaigu Europan esplikatu behar izatea, eta ez eguten ulertzen, ez eguten sinisten, nola den posible komunitate batek beraren hizkuntza propioaren aurka egitea. Esaten ziguten Europa osoan zela kasu bakarra, non autoktonok ez zuten babestu nahi beraien hizkuntza propioa. Eta beraren aurka kalte, hizkuntzari kalte egiten ziotela nahita. Bai programa hori esportatu egin zen gero Valentziara, Balearetara esportatu zen, eta momentu batean, inkluso beraiek ere zuten, hau ezin dugu hemen egin, eta atzera egin zuten Balearetan. Hau da, konturatu ziren, astakeria galanta zala, norberaen hizkuntzaren aurka egitea lehenetsita atzerriko hizkuntza bat. Kaltea ikaragarria da, ze gainera eramana izan dute aurre hezkuntzara ere bai. Ikuspuntu pedagogiko batetik, utz dezagun ikuspuntu juridikoa, utz dezagun ikuspuntu politikoa. Ikuspuntu pedagogiko batetik, planteatzea familiei lehentasuna ematen zaiola, ez bakarrik asignatura moduan, baizik eta hizkuntza vehicular moduan ingelesa izango dela asignatura guztietarako lehenetsi egiten den hizkuntza, astakeria ikaragarria da irakaslei B2 maila baino eskatzen ezaienean. Nola eman dezaketea asignatura bat, eta hori unibertsitatean egunero ikusten dugu, hizkuntza ezagutu gabe, hau da, B2 maila baino ez daukasunean. Eta orain lege bihurtu nahi dute eta C bat eskatu. Hala ere, C bat ere ez da nahikoa. Ez da nahikoa, baina momentu honetan B2 batekin egin nahi dute murgiltze plana ingelesez. Zoramena da. Bai, Kontseiluko zuzendariak ere aipatzen zuen, ez? Zeinarin egin duten bide hau, ez? Zeinarin egin den prozesu hau, lege hau aurrera ateratzeko, euskararekin lotuta, ez? Zenako bide luzea egin behar duten horrelako lege eta proposamenek, ez? Eta intentzionalitate maltzurra aipatu du. Agerikoa dalako, ez? Eta atzean argi dagoelako asmo politiko batzuei erantzuten diela, ez? Eta Laurak aipatu duen adibideari erantzutakiokena baitere da, surrealista izan daitekeen, 600.000 biztanleko herri batean hizkuntze batekiko politika bereiztea zonaren araberakoa eta dagoen noiteko, errealitateen araberakoa, ez? Osea, 3 hizkuntz politika hizkuntz minoritario baterako herrialde berdinean, ez? Eta hori urteetan mantendu izan da, eta kakotxen artean normalizatu izan da, baina hori anormalidade itzel bat dela, baina hori izarrita dago eta zer irantzuten dion horrek, ez? Eta maila batean gehitzen da gainera, ez? Euskara, hezkuntzaren noiteko lotura horretan, badagoen noiteko asmoa, ez? Hor nik uste dut, preocupanteena direzen elementuak, besteak beste badira, ez? Lehenagotik dauden asmo batzuen jarraipen bat dela, nahiz eta gobernu aldaketa bat egon izan dan, eta bestelako alderdi batzuek antzerako asmo batzuei, agian igual formaz edo itxuraz igual bestelako itxuraketa bat egin izan, baina funtsa berdinari entzuten dieten asmo batzuk aurkezten dira, eta horren ikustu bai dira preocupanteak, eta zelan bait hor Nafarroa betiko estatu eztabaida ze pisua daukon agerian geratzen da. Eta gero, Laurak aipatu denen hildotik, eztabaidaren beteko arintasun horregaz batera, partzialidadearekin ebitere hitz egiten dan, ez? Etzean dauzkat bi adibide oso argiak, ez? Bikotea unibertsitateko irakaslea da eta ingelesez emoten du asignatura bat, eta evidentemente maila eskatzen duenak eta bestelako bat izan barkoletik, eta gure etzean 4 urteko gelako ume batek ingelesa hasi da ikasten gutxina
pixkanaka, benetan eztabaida ez da bakarrik ja, hizkuntza behikularraren loturikoa, baita ere, baizik eta azkenean badala, euskera eukin dezaken aurrera pausuak zelan eteteko bitartekoa izatea, eta hori, onartezina den elementu bat da. Gero gobernutik egiten ari den politika, egia da, Ibonek esaten duen, hau aurretik dator, UPNek ezarritakoa da, baina oraingo gobernuan bide beretik doa. Castejonen itxelesko arazoa auki dute epai programa kendu alizateko, eta aldi berean paraleloki Mendigorrian ezin izan dut ipinide eredua. Hau da, bati ematen zaio lehentasuna, eta ematen du, hori, Paul Bilbaok komentatzen zuen bezala zeharin eta zelako presaka egin diren gauzak, baina gero, Mendigorria bezalako herri batean, non gurasoek eskatzen duten de eredua, ez dago ipintzerik, ez? Ni Nafarra naiz eta laguna familia eta denetari ditu Nafarroan, batzuk badira mezu maestrak, eta transmititzen dutena da zen nolako angustia ingelesi gabe ezin dutela lanik egin Nafarroan. Eta nola, ingelesi gabe ezin dutela lanik egin Nafarroan, ez, eta guztiak uda osoa eta oporrak planifikatu egiten dituzte ingelesa hobetzeko, hain zuzen ere, ezinbesteko baldintza izango delako beraientzat lan egiteko. Hauze testu ingurua, ezan bezala kontseiluak deituta larun batean manifestazioa bai legearen aurka, eta hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko beste gurean izateagatik, Laura Mintek eta Ibon Minika, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik orain arte.